Gaur egun osoko bisita dauko du Tolosan. Goizean goizetik hasi gera bileran udaletxean eta alkatearekin, olatzekin eta bere jendearekin. Pixkat egin duguna da aztertu, herriak ze lehentasun dauzkan, ze apustu dauzkan, eta hori ba, ikuspegi sozialetik, gizarte politiken arloan, arlo ekonomikoan, guzti hori ba, pixkat irakurketa orokor bat egin, euren reibindikazio puntuarekin biztan da, alkate bat egin behar duen bezala beti. Gure helburu nagusia da azkenean herria gertutik, bertatik bertara ezagutzea, ze behar dauzkan, herritarrekin egon, eta enpresekin, arlo ekonomiko, arlo soziala ba, behar den bezala jorratu. Egun osoa eskainiko diogu Tolosari eta horrek orduak ematen dizkigu, ba, pixka bat pulsu hori, herriaren pulsu hori ezagutzeko. Hor, ba, apustuak egin behar ditugu, apustu horiek merkataritzarekin daukazari ikusia, baina batez ere enpresa arloak eta arlo ekonomikoak ba, hartu du udalaren eta arduradun eskutik ba, foko nagusia. Guk esan gondun duke, Gipuzkoan oro har ba, bailarek indar handia dauketela, indar ekonomikoa handia daukatela, eta hori ba, Gipuzkoarentzako arlo estrategiko bat dela, oreka horrek ematen digulako indarra eta berezitasuna, eta kasu honetan espezifikoki Tolosak eta Tolosaldea daukaten egoera da, ba, pixkanaka zaukaten sektorea, papergintzaren paper hori beruntz joan dela, eta horrek ekarri duena batik bat dela enpresa txikien egitura bat, zerbitzuak eta enpresa beste bailaret batzutako enpresai zerbitzu eskaintzen diena, eta falta zaiona da motor ekonomiko bat. Eta horretarako ba, Tolosaldeak berak martxan jarrita dauka ba, lehiakortasuna bultzatzeko plan bat, plan estrategiko bat, eta gu foru aldundi bezala hartu dugun konpromisoa da gaur prozesu horri laguntza eskaintzea gure garapen ekonomikoaren departamentutik, harremanak estutzea eta azkenean ba, lehiakortasun hori sustatzeko, indartzeko bailara honetan. Uste dugulako Tolosaldea indartxu bat arlo ekonomikoan onuragarria dela eta ona dela lurralde osoarentzako. Guk apustu egiten dugulako lurralde orekaren ikuspegitik eta batez ere arlo ekonomikoan. Hori izango litzateke gaurko sintesia, bisitarekin jarraituko dugu, enpresa bisitatuko ditugu eta bueno, egoitzak ere baita ere gizarte politiketan, eta ba, espero dugu herritarrekin eduki beharreko harremanarekin batera, ba, bueno, pixkat gaurko bisita hori osoa izatea, kompletoa izatea. Bisitangatik baloratzen detena gaien hau, egia da, Markelek aipatu ditu hizketa gai izan dian gaiak, ez? Eta egia da horretara alkateak ba, foru aldundira gerturatzen gerala, ez? Gai horiek aurkeztea baloratzen dugu oso positiboki aldundia herrira etortzea, ez? Eta gertutikan guk ditugun zailtasun horiek aurrez aurre aurkezteko aukera hori izatea, ez? Hori gehien bat.